ongi etorriak osasuntsu eta pozikeko beste programa batera. Gaurkoan, dieta osasungarri baten plangintzari buruz arituko gara. Eta horretarako, gure erizaina Maite Lazkano dugu gurekin. Kaixo Maite, zer moduz? Kaixo. Orduan, dieta osasungarri bat, hori guztiak gaude ados, ez, beharrezkoa dugula, baina nola egin plangintza, ez? Batzutan igual korrika eta presata gabiltza, eta nola egin plangintza hori aurretik prestakuntza? Bale, pues hasteko nik uste, otorduak igual ordu beraren izan behar dira, azkenean batzutan kaos bat, hori bizitza kaos bat da, eta igual, egun batean afaltzen dut 12, ba ez, izan behar da pixkatez, ordu tarte batean. Eta gero bai, pues, esaten dute batch cookina, estrategia ona dela, ez? Bai. Bai, batch cookina da, azkenean, pues, igual, egunean behin, hartu, janaria prestatu igual aste osorako, eta horrela era, pues, zuke igual, gero, egin dezakezu janariekin. Zuzkailuan sartu. Hori da, nahi duzuna, eta horrela ja daukazu zure astea ja, pues, ez planifikatua. Egia da hori batzutan posatzen dela, ez? Baina nik batzutan praktikan jartzen dut eta ongi datorkit, ez? Igual, astean 2 sukadatzen dut eta hor dut. Eta listo. Eta planifikatzen zazen, azkenean gure bizitza kaotiko bat daukagu eta ez dugu denboraik ez da janaria prestatzeko orduan, pues hartzea igual tarte bat edo bai, igual ez egun bat bakarrik, baina 2 egun edo eta pues hor traka sukaldatu eta gero ja pues hori aste osorako janaria prestatuta izan. Uste dut estrategia ona dela, ez? Bai, oso ona eta gainera. Gero baita ere, jaterako esaten dute, eserita jan behar dugula, ez? Eta baita ere, ongi mastekatu. Hori zergatik da garrantzitsua. Nire betidanik etxean esan diate, ondo mastikatu Maite. Oso garrantzitsua da egia esan. Nik ez dut, batzutan hasten zait, baina bai, azkenean digestioa hasten da elikagaia hauan sartzen denean. Orduan horria, hasten da digestioa eta oso garrantzitsua da ondo mastikatzea. Zein gero bolo hori, hasten da bere prozesua, baina behar da mastikazio bat. Eta eserita egitearena? Eta eserita jatearena, behar delako postura on bat, azkenean digestioa egiten da goitik behera, eta orduan behar da ez naiz jotata egongo, zen digestioa ez da berdin egingo, eta gainera egun bargarelako lasai, eta postura on batean. Tal, gero badago jendea sartzen dituela hankak, azkenean bakoitzak egiten du nahi duena. Baina, igual hori da egokiena, ez? Bai, da egokiena. Eta batzutan igual korrika eta presaka ez gabiltza eta kaletik jaten dugu, edo kata bat, edo pitxo bat, ez? Baina... Gainera hori ikusten da jantokietan, nik lan egin dut jantokietan txikiekin, eta irakatsi behar zaie ondo esertzen jateko. Nik ikusten zaiz pila bat, Horrela, esertzean nik beti hankak sartzen ditut. Nahi duzun. Bai. Baina hori, hori baino, adibidez esan duzuna, ibiltzen joan eta jaten, hori ez da egokia. Vale. Eta zergatik jarri behar ditugu plater guztietan hori tekstura eta kolore anitzoiek, ez? Zergatik hori da garrantzitsua? Da garrantzitsua gehien bat bisualki erakargarria delako, ez? Eta gero ere, azkenean elikagai bakoitzak kolore horiek dira propietate batzuk dituelako, ez, elikagai hori. Eta orduan, jan behar da, kolore guztiak, tomatea, gorria, barazkiak, berdeak, laranja, kalabaza, pigmentu horik, propietate horiek dira garrantzitsuak ere gure organismoarentzako. Orduan, horregatik, jan behar dira ere. Kolore bakoitza baditu hori? Bere propietatea, bai. Baitu. Eta zergatik testuren kontua, hori zerbaitengatik da, edo koloreak bakarrik dira garrantzitsuak? Ez, testurak ere garrantzitsuak dira, txikiei esaten zaie ere, denetari jan behar dela, probatu behar dela, haidez, txikiekin ikusten da oso klaro ez, haiek ikusten dituzte koloreak, eta erakargarri ikusten dute, igual jatzen diozu gorria, eta bai gorria, eta orduan bisualki erakargarria denez haientzat jaten dute igual errezago. Eta testurak
sartzen duzun arte gauan ez dakizu zen testura duen. Eta orduan, testurak bai, izan behar dugula, pues hori, dastatu behar dugula guztia. Bai. Eta gero, zeak katx daude, gure plangintza egiterakoan, zeak katx ditugu hori prestakuntzan edo ze egiten dugu gaizki? Pues nik uste azkenan ibiltzen zara azkar eta azkarregi bizitzan, eta orduan ez duzu igual denborarik ez da pentsatzeko, zer jan nahi dudan, zer jan behar dudan, denbora aldute prestatzeko, eta orduan nik uste dela kaos bat, eta orduan jendeak ez dio erreparatzen horri, eta orduan ez du denborarik inbertitzen horretan, eta orduan ez da ondoan ateratzen. Egiten duzu, ez? Bai, edo igual, jaten naiz etxera, egiten pasta, eta pasta igual egun bat, bitan, hirutan, igual ez? Baina, karo, ez dut denborarik, eta orduan egiten dut berdin. Eta igual ez da orekatua, ez? Igual, prestatzen baldin badugu horretik, pixkat orekatu dezakegu gure astea, ez? Bai, gero ere, nire ama beti esan dit, janaria prestatzeko denbora behar da. Ez da, joaten naiz etxera egiten du plisti plasta, aragia edo pasta pim-pam. Behar da denbora inbertitu janarian. Ez ukaldatzen, eta behar da. Orduan, ez badugu inbertitzen, gaizki. Autozainketa baita ere, autozainketa bezala hartu beharko baita ere, ez? Azkenean jaten duguna ere, gure hori da, gara eta gure gortu zaintzeko modu bat. Horrela da. Gero, hitz egiten dute mindful eating ari buruz, ez? Hau da, kontziente izatea momentuan ari garenaz jaten eta pantaiak alde batera utzi, gainontzeko alde batera utzi eta horretan, ez? Bai, igual zaila da, zen hori, esan dudan bezala, zaude mila gauzetan pentsatzen, eta orduan joaten zainean jatera, igual, nahi duzuna da deskonektatu, eta orduan jartzen duzu telebista, mugikorra, eta orduan janaria geratzen da ez, bigarren plano batean. Baina bai oso garrantzitsua da, bai kontziente izatea zer jaten duzun, da garrantzitsua. Horretan ibiltzea, baina da zaila egitea, nire ustez. Bueno, beraz, pixket esfortzu hori jarri behar diogu, ez? Eta janariaz disfrutatu, baina... Pixkat aldaketa batzuk egin behar dira, uste, bai. Bueno, horrera. Honekin... Horretara. Egon behar gara hor kontziente. Hori da. Zaiatuko naiz gaurko otorduetan horrela ibiltzen. Mila esker Maite. Dieta osasungarri baten plangintzaren garrantzia osasun prebentiboan. Dieta osasungarri eta orekatu bat ez da ausaz aukeratutako elikagaien multzoa, baizik eta planifikatutako elikadura ohitura bat. Gorputzak behar dituen mantenugai guztia jasotzeko helburua duena. Osasun prebentiboan funtsezkoa da. Gaixotasuna saihesteko lagungarria da, hala nola obesitatea, diabetesa, bihotzeko arazoak edo digestio arazoak. Elikadura ohiturak osasungarriak ezartzea laguntzen du, janari prozesatuak edo azukre gehiegi saihestuz. Elikagaien aniztasuna, oreka eta neurriak kontuan hartuta planifikatutako dieta batek energia maila, umorea eta osasun orokorra hobetzen ditu. Asteko menu bat prestatzea erosketak aurrez pentsatuta egitea eta elikagai freskoak aukeratzea dira dieta planifikatzeko urrats eraginkorrak. Orain hidratazioaren eta uraren kontsumoaren garrantziari buruz hitz egin behar dut. Urak gure gorputzaren funtzionamenduan duen eragina izugarria da. Hala ere, askotan ez diogu behar adinako garrantzia ematen urari. Gure gorputzaren zati handi bat da ura, eta funtzio asko ditu. Hala nola gure gorputzeko temperaturaren erregulatzaile bat da, digestioan baita laguntzen digu, zirkulazioan ere bai, eta zelulen funtzionamendu egoki batean ere laguntzen digu. Gutxienez, erran duten bezala, litro terdi 2 litro eratea egunean izango zen egokiena,
eta bero handia balima dago, edo kirol gehiago egiten balima dugu, kantidade gehiago hartzea ere gomenigarria da. Freskagarri eta edari azukretsuak ordea ez dira hidrataziorako egokiak. Kaloria hutsak ematen dizkigute eta gainera azukre maila altuak izaten dituzte freskagarri hauek, gure osasunerako kaltegarriak izanez. Honen ordez, saiatu behar gara infusio naturalak hartzen, limoi ura edo jengibre ura hartzen. Alternatiba hauek askoz ere osasuntsuagoak dira eta gure gorputzaren hidrataziorako askoz ere egokiagoak. Orduan, zein gero barazkiak ere badire barazki batzuk ur kantitate maila altua dutenak eta ere komenigarriak izango zirenak hartzea. Adibidez, pepinoak 185 ura du bere osagarrietan eta oso freskagarria da eta digestioarentzat oso ona da. Gero badugu anguria edo sandia, udako fruta hidratatzaile oso ona da eta zapore oso gozoa du. Gero laranjak, adibidez, C bitaminaz oso aberatsak dira eta baita hidrataziorako oso lagungarriak ere bai. Ariketa hau da bankura igoketak edo step up. Orduan, egin behar duguna da, lantxaren antzekoa da, baina lurretik hasi baino lurrean egin baino lehen, dugu bankoa igo. Orduan, jarriko gara nahiko gertu, hanka aurrean ipini, lantxan bezala jarriko dugu railak bezala ere, imaginarioak, railo imaginario batzuk bezala, hanka hemen ipini, saiatuko gara belauna aurreratzea, ze hemen baldin bagaude, ez dugu egingo indarra honekin, baizik eta atzeko hankarekin, eta nahi dugu aurreko hankak lan egitea. Eta horrela hemen egin gora, hanka horretan zentatuz. Hemen egin dezakegu gero korredoreko postura jarri, edo besterik gabe honela egon. Gero jeitsi, ahalik eta kontrolatuena, bai? Berriz jeitsi, eta gora. Hor. Ariketa hau ere egin daiteke barra batekin, baina kontrol gehiago behar gero indakun mankuerna batekin hemen, edo kettlebell batekin, edo alboetan eraman da, edo zein moduko karga jarri dezakegu ariketari. Beharrezkoa da, mugikortasun nahikoa izatea, eta horren arabera jarriko dugu bankoa altuagoa edo txikiagoa. Gero eta altuagoa, orduan eta gluteo eta iskioren exigentzia gehiago okiko dugu. Eta gero eta txikiagoa, koadrizepsaren exigentzia handiagoa. Saiatuko gara, indarra egiterakoan, belauna barrura ez joatea, beti kontrolpean aukitzea, bigarren batzarekin alineatuta. Eta gestirakoan gauza bera. Bizkarreko estentxoreak lantzeko, hemen atzean daudenak, makila erabiliko dugu. Ariketa honekin muskulu hauek leunduko ditugu. Askotan mina daukagu edo karga izaten dugu bizkarrean eta gutxienez egunean zehar zutik egoteari eta aurrera eta atzera mugimenduak egiteari karga hori kentzeko ariketa onuragarria da. Orduan, makila hartu, buruz gora jarri, albo batean jarriko gara, zuzenketa, lepoaren zuzenketa, igoko dugu pixka bat, eta albo batean jarriko da. Gara. Orain, honen gainean jarriko gara. Besoak
bata bestearen aurka jarri, eta bilatuko dugu pixka bat non daukagun gure karga. Bakoitzak izan dezake leku batean edo bestean. Zer deritzot, hemen aldaketan makila, mina ematen badigu, ireki dezakegu pixka bat. Eta hola, hobe sentituko gara. Tentsioa edo makinaren mina edo masajea lumbaretatik gora izanen da, eskapula arte. Hemen, minututxo bat egon dezakegu. Zer egin dezakegu honekin ere bai, pelvis mugimendu txikiak, erretroversio mugimendu txikiak egin dezakegu, eta arnasketarekin landu. Arnasa hartzen dugunean, pelbisa igo, arnasa botatzen dugunean, pelbisa jeitzi. Hola, minutu pare bat, edo 3, nahi dezutena. Bakoitzak bere gorputza ezagutzeko momentua da. Orduan, bakoitzarentzat ezberdina da. Minutu bat egon dezake pertsona bat, beste batek 2 minututan bizkarra leundu, eta beste pertsona batek 3 minututan. Makila gure gorputzean sartu behar dugunean, gure bizkarrean jarri behar dugunean, kontuan izan behar dena, ez dugula bizkarrezurra ukitu behar. Bizkarrezurra gure medula espinalaren protekzioa da. Orduan, kontuz izan behar dugu arekin. Inoiz ez, ukitu bizkarrezurra. Hemen, eskapula edo omoplatoa geldituko da. Orduan, makila haien artean jarriko dugu. Leku muskularrean. Inoiz ez, ezurrean, bizkarrezurrean edo eskapuletan. Badakigu teknologiek onura handiak ekarri dituztela gure gizarteari, bizitza erraztu digute, lanean, komunikatzeko eran eta bar. Baina egia da, ere gaur egun eta geroz eta gehiago, baliabide gehiago daudelako gainera, internet barruan gero eta bide gehiago daude informazioa jasotzeko eta bar. Horrek zer sortzen du, psikologek esaten dugun moduan, teknoestresa, esaten zaio, zer da. Beti pendiente egotea, azkenean notizia desberdinak denbora guztian ikusten egotea, besteekin beti komunikazioan egotea, notifikazio horietaz beti pendiente egotea, entzuten dugu telefonoa, tin, eta ja, begiratu behar dugu zer heldu zaigun, korreo elektronikoa, WhatsAppa, gazteek orain Instagramekin daude, eta gainera oso mundu zabala da, eta dependentzia handia sortzen duena. Horregatik, adituek esaten dute, haurrak igual 2 urte eduki arte, ez zaiela pantailarik jarri behar. 2 urte eta 5 urte artean oso gutxi, eta pizkanaka sartzen joatea. Eta inkluso, badakigu sare sozialak adibidez, 14 urte arte suposatzen da ezin dituztela eduki, horrek ere zergatik, dependentzia sortzen duelako, eta bertan, barnean, kontenido oso txarrak egon daitezkelako gazte edo helduentzat ere bai, baina pertsonendako. Zer gertatzen da gainera, hain erraza da hor sartzea informazio asko daukagula eta denbora guztian jasotzen dugu informazio berria, modu desberdinetan, formatu desberdinetan, eta gero hori gure buruak dena prozesatu behar du. Eta gainkarga handia da gure buruarentzat, ezin du horrenbeste informazio kudeatu, horrenbesteko denbora txikian, orduan berriro begiratzen dugu, berriro errepikatzen dugu prozesu berdina, informazioa ongi barneratzeko, eta orduan jasotzen dugu berriro informazio berria, eta sartzen gara hor bukle batean. Orain arte esan dugun guzti honek, ze sintoma izaten alditu, fisikoak, emozionalak eta kognitiboak, fisikoak dira, buruko mina, lepoko mina, posturagatik, inkluso, ari esaten dut tunel karpianoa inkluso nola eragiten duen, egiten ditugun mugimenduengatik, baita sorbaldan ere bai, ez da, efektuak oso importanteak dira, emozionalki sortzen du antsidadea, sortzen du estresa, ditugun feedback horien arabera ere bai, gertatzen alda, batez ere gazteen artean, nola haien artean min egiten diote bata besteari, eta bar, edo
ateratzen diren irudiak, ez perfekzio, bizitza perfektu horien irudi horiek eragiten dutena da besteengan oso txiki sentitzearen sentsazioak eta bar, eta horrekin igual depresioak ere sortu daitezke, eta kognitiboak, azkenean zure kontzentrazioa hor baldin badago jarrita, beti baldin banago pendiente hortaz, ezin dut beste gauzetan arreta jarri. Memoria faltare bai, oso azkarre delako, ez dugu integratzen informazioa gordetzeko, baizik informazioa lortu, erantzuteko eta beste berri bat sortzeko, orduan memoria horrez da lantzen, eta kreatibitatean eta malgutasunean eragina handia dauka, dena formatu batean ematen zaigu, dena egina ematen zaigu, eta gure buruak sormena lantzeko aukera gutxi ditu hor barruan. Horregatik izan behar dugu oso argi zer den teknologia, zertarako erabili behar dugun, eta zein momentutan, askotan saioetan, gure pazienteak edo pasatzen direnean gure aurretik, esaten diegu teknika bat, esaten dena da deskonexion teknologika esaten dena, egon behar garela denbora tarte batzuetan teknologiarik gabe, saiatu behar garela oheratzen teknologiarik gabe. Jakin behar dugula telefonoa eta notifikazio horiek begiratzeko denbora tarte batzuk bilatu behar ditugula. Ez garela beti pendiente eta azkenean dependiente egon behar telefonoaz, notifikazio horietaz eta informazio jaso behar horretaz, ez? Hori nola egiten da? Ordutegiak jarriz, horrela, simpleki, hau da, nik erabakitzen dut telefono hartuko dudala ordu hauetan eta momentu hauetan eta beste denbora tarte horietan egongo naizela nagoen hortan, ez? Lanean, kirola egiten, lagunekin disfrutatzen, kexa handi bat hori da, ez? Gaur egun nola gurasoek esaten duten, ikuste ditugu gazteak kalean eta elkarrekin hitz egin beharrean telefonoarekin daude. Heldu bezala ze ereduari garen ematen, gazte hauek eta aurra hauek zerari diren ikasten, eta beti telefonoa gainean baldin badaukagu eta pendiente baldin bagaude denbora guztian, azkenean hori da sortzen dugun kultura, ez? Telefonoaren kultura edo sare sozialen kultura, orduan. Oso argi eduki behar dugu zer den teknologia, zertarako nahi dugun eta noiz erabili behar dugun. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.